bueno. Interesgarria izan da mai inguria, baina ja eguna luze, ez? Danak pixka nekatu samar, gainera barikue da. Orduan emongo txau amaiera deiri jardunaldiari. Bueno, oin egitarauaren amaierara heldu gara honekin. Bueno, gauza asko atera ditugu, ezta? Gauza bat errepikatu dana bai iraganera begira dutu dugunean eta etorkizunera da ba, teknologia ez dala neutroa. Eta pertsona daudela erdigunean eta kontestua behar duela. Eta baikorra izan behar dela, ezta? Orduan, badator, aurrera baikorki, baina beti kontestua datorki guri dagokigula ipintzea eta normalean bat, bueno, ba, atzetigoa zela, baina hortxe egon behar garela. Eta gero pizkat azpimarratu, bai, ba, bueno, ba, topagune honen helburutariko bat da, bai, Moodlen inguruan gabiltzan denok, ez? Elkarrekin egotea eta elkarren berri eta astea eta bueno, ba, hor bai gelditzu da pixkata gerian, ez? Ba, Moodle komunitate hori Euskal Herrikoa ba, indartzea komeniakula, orduan hemendi deialdia pixkat hori parte hartzeko gogotsu dauen bat, ba, dabiltza nahia hor, ero itzulpenetan Inigo, edo, ez, edo Juan, edo beste asko dabiltzanak, ba, laguntza ondo hartuko dabela, eta gero ba, dokumentazioan ere ba, falta dagoela, ez? Bai teknikoetan, zein pedagogikoetan, ba, euskeraz, ez? Eta bueno, gero ABLP bota dau, ba, esperientzia honen biltegi bat edo, ondo gongo litzakela, horri be, ba, ez? Hartu dugu, ia berzelan forma emon geiken ero. Zerbait gehitzea? Ni ointzen ez nao ezer gehitzeko moduan, ze oindik pentsatzen nao hauek guztiek esandakoak eta osea, pixat ideia nabasa daukate buruan, zer heldu ez dakit, datuetan oinarritutako zeak, eta nabilu pixat hor, pixat digeritu nahia, nik eskarrak eman nahi dizkizuet, ona hurbildu zaetelako, eta uste dut, apaltasun osoz, uste dut, antolaketa batzordean hasierako momentuan jarri gintzun helburuak bete ditugula edo behintzat betetzetik oso hurbil egon garela, hau bilkura da, pertsonen bilkura, profesionalen bilkura, hemen egon gara danok, bakoitza bere arloan, bakoitza bere hezkuntza esparruan, bere hezkuntza etapan, bakoitzak bere esperientziakin, bakoitzak bere ekarpenekin, eta uste dut, bueno, jana eta edana pixat eskaza izan dela, baina, hori albo batera utzita, ondo asko egon garela eta aukera baliatu dugula elkarren behar izateko urtebetez urterik behin ikusten dugunok bilkura hontan berriz ikusteko elkarren behar izateko eta nork zer egiten duen eta horren behar izateko. Orduan pentsatzen dut Moodlemut o Moteu bezalako bilkuretako helburu nagusia hain zuzen ere hori dela pertsonak biltzea eta zertan gauden, zertan ari garen, eta horren berri izatea, eta horren berri eukitea, eta aurrera begira ere, usnartzeko modua ematea. Nik uste bukaerako ba, inguruan, nik ero zerbeza batzuk hartu behar ditut, derrigor. Eta, bueno, harituko naiz pisa pentsatzen, eta da, gaur eta datozen egunetan, erronka handia daukagulako, pertsona gazten ardura dakagu guk, zan ez, maizua gara, maiztra gara, irakaslea gara, gure ardura da jente gazteari erakustea bidea eta hortan laguntzea, eta adimen artifizialak zalantzarik gabe erronka handiaren aurrean jartzen gaitu, eta gure ardura da hortaz zunarketa egitea. Zerbezarik behar ez duenak, ez dezala zerbezarik hartu. Baina hausnarketa bai, behar dugu derri hor. Eta oin lekuko aldaketari emango diogu bide. Datorren urtean, ETL-ek antolatuko dau, Moodlemut 17. Topaketa, Euskadiko gizarte ekimeneko lanbide ziketako 32 ikastetxe kontzertatu biltzen dituen elkartea da. Eta bere izenean Gorka Aretzagak hartuko du lekukoa. Gorka Mondragon Goi Eskola Politeknikoko lanbide heziketako zuzendaria da eta ETL-eko zuzendaritza batzordekidea. Zuzendaritza batzordekidea izanik ETL-eko IKT taldeko ere arduraduna da. Orduan urreratu mesedez Gorka.
kukua.